Ze beldurra, nolako izua sentitu zuten 70ko hamarkadan irratiko kazetariek bideoa azaldu zenean. Video Kill the Radio Star zenbat aldiz iragarri dute geroztik irratiaren heriotza. Aitziber Salinas, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, gaur egun esan ezakegu prentsa idatziko kazetari batzuek ere badutela nolabaiteko beldurra, ez da internetarekiko kasu honetan. Gogorarazi behar diegu irratiak bizirik jarraitzen duela. Hombre, bestela zinateke hemen izango, irratiak bizirik jarraitzen du eta inoiz baino beto gainera eso. Bueno, biziri dago prentsa idatzia oraingoz, baina ezakite diagnostikoa egin beharko genuke, ezakigulako zein plantatan, agian ospitalean bai, ez da? Esan dezakegu kazetaritzan nola bai. Zainketa berezietan. Bai, nik uste dut oberena adituekin hitz egitea dela. Kontua da, Europako 28 egunkarik egindako transizio digitala aztertu eta ondorioak komunikar aldizkarian argitaratu dituzte Daniel García Gonzálezek, Iñaki Lazkanok eta Simon Peñak, eta azken hau kazetaritza fakultateko dekano eta Euskal Ikaskuntzako kidea daukagu gurekin. Egunon, Simon. Kaixo, egunon. Osasunaz hitz egin dezakegu kazetaritzaren osasunaz? Kazetaritzaren osasunaz, zalantzari gabe. Nik uste dut inoiz baino komunikabide gehiago dituela, kazetaritzaren esparruak, inoiz baino pluraltasun eta aniztasun handiagoa, gertatzen dana, badaudela edabide tradizional batzuk, negozio eredu tradizionalak izan dituzenak, hoiek bai kolokan daudenak. Baina nik uste dut garbi dagoela gizartean, inoiz baino informazio gehiago kontsumitzen dugula, eta inoiz eta behar handiagoa dagoela informazio hori kudeatzen adituak diren pertsonenak. Eta nolako informazioa? Bueno, hori ere ezbaian egon daiteke, ze dagoen zalantzen artean noski izango litzateke ze eragin izan duen sareak, zer eragin izan duen internetek kontsumitzen den informazio motorretan, eta zen oraino kutsatu egin duen sentsazionalismo berri batek gaur egungo komunikabide egunorokoen jarduna. Baina informazioaren beharra eta kazetarien beharra hori bai ez dagoela zalantzan. Baina badago, Simon, nolabaiteko beldurra prentsa idatziko kazetarien artean internetak edabide hori hilko ote duen ala ez? Bueno, edabide guztiek bere burua berkolakatu behar izan dute edabide berri bat sortu zenean. 20. mendearen hasieran irratia sortu zenean, egunkariek bere tokia bilatu behar izan zuten berriro, ze irratiak espazio berri bat hartu zuen. Telebista agertu zenean, bereziki 50. hamarkadatik aurrera, irratiak ere bere tokia nolabait moldatu behar izan zuen, eta prentsak gauza bera, telebistari tokia egiteko. Baina ez ziren desagertu, eraldatu egin ziren, birmoldatu egin ziren, eta bakoitzak bere espazioa aurkitu ahal izan zuen. Garai honetan gauza bera gertatuko da. Edabidek jarraituko dute, denek izango dute beraien lekua, baina argi dago prentsa idatziaren alorrean, prentsa idatzia paperean hori bide batetik joango dala eta ziurrenik ezagutu dugunaren maila txikiago batean, baina prentsa idatziak interneten edo edabide digitalen bitartez bere biziko bultzada jasoko du. Aipatu dugu 28 egunkari aztertu dituzuela, Europako 28 egunkariren bertsio digitalak, edo, sarekoak. Zertan desberdintzen dira bertsio digitalak eta paperezkoak? Zein da hasiera batean topatu duzuen aldaketarik nagusiena, alderik handiena? Bai, ezagutzen genituen egunkariak, kalean, kioskoan erosi egiten genituen horiek, oso produktu manufaktura zehatzekoak ziren, eta oso pauta jarraiak izan zituzten azkeneko hamarkadetan inolako aldaketarik gabekoak. Aldiz, interneten jasotzen ditugunak alde batetik daukaten ezaugarrietakoa da egundoko oparotasuna. Dago eduki eskaintza ikaragarri zabala, eta arreta eman behar diete ziurrenik aurreko egunkariek arreta eskaintzen etzieten beste arlo batzuei. Eta informazio orokorreko egunkariek, naiz eta adibidez kirolari espazio txikia eman, irakurle kirolari buruzko informazioa eskatzen dutenez, haren inguruko informazio jario handiagoa sortu behar dute. Eta beste hainbat arlorekin gauza berdina, telebista dela, gizarte arloa dela, teknologia, kultura, beste edozein. Beraz, audientzia zatitu egiten da. Zalantzari gabe, audientzia zatitu egiten da, eta gainera audientziak daukan ezaugarrietako bada, fideltasuna galtzen diola komunikabideari. Duela
2 hamarkada edo 10 urtera arte, deno ginen fidel gutxi gora bera egunkari jakin bati, eta erosi egiten genuen, edo arpidetu egiten ginen, eta egunero produktu berdina jasotzen genuen, eta produktu horrek eskaintzen zeguna jasotzen genuen. Gaur aldiz daukaguna da informazioaren kontsumo ikaragarri epidermiko bat, eta gainera fideltasun gabeko irakurle asko, non bilatzen dutena gurean topatzen ez baldin badute, 5 segunduko epean gure konpetentziaren gana jotzen dutela hori bilatzera. Orduan, kontsumo epidermiko hori oso aldizkakoa dena kasu batzutan egunean izan daitekena orrialde bat edo bi kontsumitzekoa, eta informazioa nolabait unitateka saltzen den hori berria da komunikabidentzat, eta horri erantzun bat topatu beharko zaio. Posible da pildoratxoak eskainiz kalitateari eustea? Posible da 140 karakteretan albisteak behar bezala azaltzea? Erronka bada, baina nik uste dut ez dugula ahaztu behar, eta batez ere ari baldin bagara kazetaritza ikuspegitik, eta ez komunikazio korporatiboaren ikuspegitik. Komunikazio korporatiboa noski zilegi da, eta enpresa eta erakundek egiten dute komunikazio alegina txalogarria da baita ere. Baina komunikazioaren ikuspegitik balore klasikoak elirateke ahaztu behar, eta beti ere komunikabide batek hiritar bati ematen baldin badiezkio bere eguneroko jardunean hiritar bezala oinarrizko eskubideak diren horiek zeintzuk diren eta nola burutzeko aukerak dituen, hori 140 karakteretan edo telebistako ordueteko dokumental batean berdin baliotsua da izango da. Audientzari kasu eginezkero baita arazoak sor daitezke, arazoak edo ikusi besterik ez dago, audientzia handiena duten albisteak nolakoak diren, Gran Hermano, baten jazkera, bestearen hilea. Bai, hori hala da, baina ez da fenomeno berri bat. Prentxan eta prentxa idatzean eta interneten gertatuko dena izango da ziurrenik telebistan 80. hamarkadatik hona ezagutu dugun fenomeno hori. Eta da informazioaren espektakularizazioa edo ikusgarritasunaren inguruko balioen bultzada nolabait ikuspegi ortodoxoagoak edo informatiboagoak diren hoien kaltetan. Baina Simon, paperean ez du horrelakorik ikusten. Paperean ez, eta ez dugu ikusiko, ze ziurrenik komunikabide batek paperean daukan erronketako bada labur biltzea hiritarrarentzat, irakurlearentzat interesgarrienak diren edukiak 40 orrialdetan edo 50 orrialdetan. Espazioaren arazoa desagertzen denean, egin dezakegu beste irizpide batzuen gana. Eta ziurrenik paperak jarrituko du prestigiozko euskarri bezala, hau da, benetan kazetaritzaren balore klasikoak diren hoiei jarripena ematen, baina interneten jasoko dugu, telebistan jasotzen dugun nahas hori bera. Eta sinesgarritasunik badu, sareak? Aipatu duzun nahas horretan? Sareak ez, komunikabideek esango nuke eta txamarra gurutzatuko nituzke, espero dut baietz. Kontrolatu beharko luketen noski, argitaratzen dituzten eduki guztiak, printzipio orokorretan eta euren argitalpen eta irizpide editorialetan markatzen dituzten betekizunak betetzen dituztela bermatuz. Horra, ni komunikabideengan eta ezagutzen ditugun gure inguruko komunikabide guztietan aurretik neukan konfidantza berdina daukat, ze ikusten dut lan ona egiten dutela. Baina argi dago horren nolabait itzalean bestelako eduki batzuk ere sortzen hasten direla eta ziurrenik berme eta zaintza berdinarekin egin ez direnak. Eta kazetariak, non gelditzen dira, ze kazetariak jakin behar du interneten zer argitaratu, paperean zer argitaratu, irratian kolaboraziotxo bat, taldeen izenean, eta dena egiten jakitea, eta ondo gainera. Bueno, kazetarientzat... Multimedia. Bai, multimedia. Nik ez dut uste kazetarientzat berria denik euskarrian hitzeko jarrera bat. Betidanik ezagutu ditugu prentxan aritzen diren kazetaria, gero ere irratian komentarista edo analiziak egite dituztenak, eta telebistan aldizka elkarrizketak egitera doazenak, eta perfil multimedia hori beti existitu da. Eta pixkanaka hasiera batean multimedia perfil hori bultzatu den bezala, esango nuke espezializaziora joko dugula. Eta gaur egun ja ikusten ditugu espezializaziorako bide horretan, badibidez sare soziala kudeatzen adituak diren pertsonak eta community manager delako horren papera bultzatzen ari dela, eta badaudela ja pertsona batzuk espezifikoki horretara dedikatzen direnak bakarrik, sare sozialen kudeaketara. Eta ziurrenik merkatuak eta komunikabideek masa kritiko bat jasotzen dutenean, irakurleena, dirusarrerena eta perfil hoiek, espezializazio bideo hoiek nolabait bultzatu egingo direla baita ere. Kazetarien beharra, niko esango nuke, inoiz baino handiagoa dela, gertatzen dena da kazetarian edo
beste moduan ulertzen baldin badugu, informazioa kudeatzen adituak diren pertsonak beste zeregin batzuetara bideratuko dira, ze inoiz baino komunikazio edo informazio gehiago kontsumitzen da, kontsumo hori minututan, neurtuta, eta inkestek ala dirazten dute, gora egiten ari da etengabe. Beraz, zenbat eta denbora gehiago inbertitzen dugun komunikabidea kontsumitzen, geroz eta behar handiagoa izango dugu komunikabide horietan lan egingo duten pertsonenak, baina ziurrenek perfila asko aldatuko da. Gaur egun datuen arabera, eta elkarteek ematen dizkiguten datuen arabera, ia lana bilatzen ari diren kazetarietatik herriak lana topatzen du komunikazio korporatiboaren munduan. Alegia, interneten bai, baina erakundeentzat lan egiten, elkarteentzat lan egiten, bestelako enpresetan lan egiten komunikabideak ez direnak. Agian perfil klasiko hura komunikabideetan bakarrik lan egiten duen kazetariarena, hori ja ez dut esango iragan baten parte da, errealitate baten parte da, baina ez da izango merkatu bakarra, kazetarientzat, eta ez da izango lan irten bide bakarra kazetarientzat. Beste ate batzuk ere irekiko dira. Aipatu duzu, Simon, diru sarrerak iristen diren heinean, gauzatuko dela espezializazioa, internetari begira, sareari begira. Kontua da, ote duten diru sarrerarik interneteko edabideek? Diru sarrerak bai, gertatzen dena diru sarrerak ez direla handitzen ari interneten edabide tradizionaletan jaisten ari diren erritmo berdinean. Eta munduko egunkarien editoreen elkarteak argitaratzen zuen iaz informe bat, non esaten zuen paperean galtzen diren 6 euro bakoitzeko interneten bakarrik bat berreskuratu egiten da. Non geratzen dira besteak? Orduan, beste guztiak galtzen dira ziberespazioan. Ez dago beste azalpenik. Baina gertatzen dena horrekin argi eta garbi da edabide tradizionalek ezin dietela eutsi zituzten egiturei. Orduan, publizitatea gora egiten du, bai. Irakurle kopuruak gora egiten du, bai. Baina ziurrenik edabidek zituzten egitura ikaragarri konplexu eta ikaragarri sendoiek gero gizarteari zerbitzu on bat eskaintzeko noski, gaur egun, momentu honetan, 2016an ditugun baliabideekin, diru sarrerekin eta publizitatearekin, argi dagoen bezala, eta ikusten ari denagatik, ezin diete askok eta askok eutsi. Baina trukean, edabide natibo asko sortu dira ere bai, eta edabide natibo horiek egitura txikiagoak dituzte, kasu batzutan askoz ere txikiagoak, langile kopuru oso mugatua, eta aurpegira begiratu diezaiekete oso edabide izen honekoei eta konpetentzia bat jarri eta erakutsi kapaz direla ere egitura askoz ere simpleagoekin zerbitzu eta informazio baliagarri bat eskaintzeko gizarteari. Eta sarean nola, Simon? Saiakera asko izan dira, eduki batzuk kobratu, beste batzuk guztiz itxi edukiak, doan, variante asko izan dira eta varianteak ere aldagai asko izan dituzte, aldatzen joan dira eta orain batzuk guztiz doan, beste batzuk bazkide bidez funtzionatzen dute, denetik aurki dezakegu. Bai, denetatik, ordainketa hormak dira orain edabide batzuk modan jartzen saiatzen ari diren zerbait, arpidetza mota bat baina ez da. Baina ziurrenik hausnarketa kritikoa egingo duten komunikabideak egongo dira ere bai, egunkariak, irratiak eta telebistak, ze edabide digitalak sortu zirenetik, azkeneko 20 urte hauetan, hartzen baldin badugu hasiera puntua, 1985 edo 1986, 20 urte igaro dira jada, eta enpresa eredua orain arte neurri handi batean izan da euskarri tradizionalak babestea. Alegia, interneti ez egorik zabaltzea, beti ere negozioa eta diru sarrerak paperari binkulatuta zeudelako edo negozio eredu tradizionalei binkulatuta zeudelako. Orain, horrek behera egin duenean, ez bakarrik 2008tik aurrera gertatu den krisiaren gatik, baizik eta merkatuaren eraldaketagatik ere informazioaren kontsumoan, orain apustu oso zehatza egin beharko dute negozio berri, eredu berri horietarek joateko. Eta horretan, bi mutur egongo lirateke. Batetik mutur batean egongo litzateke, ahalik eta irakurle kopuru altuena lortzea edozein bide dela publizitate sarreren bitartez kapitalizatzeko edo dagoen, aditz itxusi hori, monetizatzeko, hau da, alegia lortzeko kliken bitartez eta publizitatearen bitartez ahalik eta diru sarrera altuena. Eta beste eredu bat, orain apurka zabaltzen ari dena, izan da ordainketa hormak edo nolabait arpidetza bat, biguina, beti ere biguina, baina arpidetza bat
sortzea irakurleek ordain dezaten eduki jakin batzuk eskuratu ahal izan ditzaten. Eta bi mutur horietan oso adibide arrakastatsuak daude batean eta bestean, baina nik uste dut jabetu beharko genukela ere eredu guztiek ez dutela arlo guztietan balio berdina izango. Ze bai batean eta bai bestean bi ereduek funtzionatzen dute irakurlego kopuru ikaragarri zabala duten kasuetan. Arpidetza bigun bat arrakasta izan daiteke, arpideak milaka baldin badituzu. Arpide gutxi batzurekin horrek ez du aurrera egingo. Eta publizitatearen diru sarrerekin gauza berdina. Arpidetza hormak aipatu dituzu, Simon. Arpidetza hormak dira, adibidez, albiste batean, sarreratxoa irakurtzen bakarrik ustea, eta gehiago irakurri nahi baduzu, hori da. Gaur egun hainbat komunikabideetan gertatzen den hori, azala irakurri ahal izan dugula, titularrak irakurri ahal izan ditugula, eta gero, klik egiten dugunean titularrean, agertzen zaigula, tituloa, azpititula, eta irakurtzen jarraitzeko egin behar dugula. Funtzionatzen ari alda hori? Bueno, pixkanaka duela lehenengo saialdiak hori egitekoak izan ziren duela 10 urte, gure tuistingurunetan, eta ez ziren arrakasta bat izan. Orain berriro bigarren saialdi bat egon da, krisiaren egoerak bultzatuta, eta diru sarrera batzuk lortzen ditu. Baina argi dagoena da, orain arte, diru sarrera horiek ez dutela bermatzen komunikabide horren iraunkortasuna, momentu honetan dagoen egoerarekin. Baina nolako gizartea sortzen ari garen ere, nolako hiritarrak izango ditugu, zer nolako informazioarekin? Bueno, hori ziurrenik denborak esango du. Gaur egun daukagunari begiratzearekin ere nahikoa daukagu. Ze era bat aldatu egin da, ziurrenik guk ezagutu ditugun komunikabideak, eta gaur egun ja kalean erabiltzen ari diren hoiek. Desberdina da, eta desberdintasunak ez du esan nahi ezinbestez txarrerako egin dugunik. Egin behar dena da, eta hor bai komunikabideak hartu beharko luketela lidertza bat, baliabide hoien erabilerak jarraitu dezala beti kazetaritzaren eta komunikatzaileen helburu nagusiak izan diren hoietan. Honek eramaten baldin bagaitu, sensazionalismoaren tentaldira eta abar, orduan ziurrenik utzi egingo diogu gure lanari. Baina bestela, ni itxaropentsua naiz. Kazetarien ardura, beraz, bakizu Gorka. Ez daukagu ardura makala, Ez da txikia. Ez da txikia. Simon Peña, Kazetaritza Fakultateko dekanoa, eta Eusko Ikaskuntzako kidea, eskerrik asko gaur amaraunan izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarrai dezazuela horrelako ikerketak eginez, eta pixka bat, etorkizuna, edo kazetaritzaren etorkizuna nondik nora etor daitekeen argituz. Ez da lan makala izango, eta ez zaigu lanik faltako, seguru. Bueno, Aitziber Salinas, eskerrik asko zuri ere. Laster arte. Laster arte.